proyecto artístico vivencial. La primera vez que ideamos este proyecto artístico fue en 2013, que, bueno, pues en torno a poder llevar la sensibilización sobre la situación de las trabajadoras del textil, las personas que hacen la ropa que vestimos, poder llevarlo a la ciudadanía de una forma que no fuese de una forma habitual, es decir, que no fuese a través de charlas, sino que a través del arte, como una herramienta también de transformación social, pudieran conocer qué es lo que está detrás de la ropa que vestimos, que es en la situación en la que están las trabajadoras que cosen nuestra ropa. Bueno, ikertzen hezkuntza programak egiten ditugu, orain dela ja urte desente, nik uste du 2014 urte inguruan, ikertze eta Kalkuta ondoanen elkarlanaren ondorio, seginen sortzen hezkuntza programa bat, begira kontzienteak izena duena, eta programa proiektu horren helburua horrela oso labur esan da esaldi batetan, litzateke indarkeria matxistak eta kontsumoaren arteko lotura hori aztertu eta horren inguruko hausnarketa egitea. 2017an sortu zen proiektu hori, era artistiko batian aldarrikapen, ehungintza arloan dagoen aldarrikapen horreik aurrera aurkeztia biak eben, jendiari aurkeztia biak eben, eta horretxetik sortu zen. Horren ostera, 2018an uste izan zela, jarri ginen Kalkuta ikertzenekin batera eta proiektu sortu zen. Maite eta ni otsailean hasi ginen abentura honetan, Arimakilan, hasieran erakusketa bibentziala bat izan bazan, martxoa iritsi zen eta martxoarekin batera COVID da, eta orduan guretzako erronka ederra, nola eman buelta erakusketa batei, eta zebururatu zitzaigun, iesgela pedagogiko bat bihurtzea erakusketa hau, eta hori egin genuen, Arimakiatik iesi. Bueno, pues estamos ahora en 2020 en esta escape room, Arimaquilla también, en la que, bueno, pues a través del juego también, como una herramienta, damos a conocer qué es lo que está ocurriendo las trabajadoras, las condiciones de las trabajadoras, la situación en la que están en las fábricas, cómo están en sus hogares también, los tóxicos que tienen que utilizar para hacer la ropa que vestimos. Entonces, consideramos que es una herramienta también el juego para poder sensibilizar y llegar e informarnos de lo que ocurre detrás de la ropa que vestimos. Baina oso interesgarria, azkenen nik uste dute oso modu egokian, ekartzen ala pixka bat ze egoera bizi daitezkeen pobretutako herrialdeetan, egungintzan edo berdin zaitez, beste gai batzuk ere hartuta horretan esklabutza kondiziotan bizi diren pertsonena, pixkat errealitate hori oso ondo ekartzen duena, baina gainera pixkat humoretik ere horri buelta ematia, eta pistak edo frogak oso zailak dira. Bai, gainera, niri asko gustu txatena izan da, hasieran iparraldean bizi gara, sartzen zara, zerbaiten ez dana urruneko errealitate bat, baizik eta gertuko errealitate bat, sartzen zara, gatzenean ehungintza globala da, egoalde global hortan sortzen dana, ona iristen da, eta guk jasten du, gure erropa da, hori orduan, iesgela honetan ikusten da zelan bideo hori, erropak iten dauen bideo hori, guk iten du, eta oso polita da, porque hasten zara gertukotik, eta poliki-poliki ikusten duzu beste realitateak, eta atzenean bukaketan duzu aldarrikapen kutxurrekin, atzenean euren errealitatea gure gain da, gure responsabilitate, gure ardura da, eurak horrela bizatia, Orduan, ondo atzenean pentsa era hortara, eruaten dutzulako iesgelak, Lehenengo aldiz etorri ginean lokal hau ikustea, goma egiten minuta gehatu ginean, azkenean hau lehen zan kartonajes nadal, orduan nabaritzen dare bai, ze espazio industriala da, oso zabala zan, diafanoa eta bar, eta aldi berean, zakit nestikan kasi ikutu gabe. Bazeukan, xarma hori.
Eta orokorrean, hori, guretzako pixka erronka izan zen moldatzea proiektua erakusketatik escape room edo esperientzia bihurtu zanean, ezaugarri ezberdina izan behar zituen proiektua, batez ere, ze diferentzi dago, ez? Toki batetik nun ezin duzu ezer ukitu eta derrepente zentzu hortan aldatzen zen zentzua, eta horrekin egon ginen pixkat olaiakin batera eta esperientzia taldekin birpentsatzen nola antolatu espazioa, eta gero materialak lortzeko prozesua ere oso interesgarria izan zen, ze saiatu ginen hemengo bai ordiziko dendak eta zerbitzukin materiala lortzen, eta saiatu ginen ere bai, hori Emmausen bidez eta garbigunen bidez. Etzan oso erresa izan pandemian egoeragatik dena enkajatzea, baina azkenean prestutasun handian egon zen parte hartu zuten eragile guztien partetik, eta zentzu hortan lortu genuen, pixka proiektuaren filosofiarekin ere, ez egotea diru inbertsio bat edo ez erosketan ez oinarritzea hemengo muntaketan, baizik eta berrerabilitako materialetan, eta zentzu hortan, pixka erronka izan zen, eta nik uste lortu genula zentzu hortan ordiziko eragileekin eta kanpoko eragileekin. Saiatu gara beste modu batea mondatzen, ez gara jun kopia bat itea, baizik eta saiatu gara gure modura edo, baina esentzia mantentzen. Gustatu bizi esperientzi bat, ez? Eta hemen izan den azkenena, ezagun behukena escape room txiki bat, mini bat, ez? Jendea bizitzeko eta hasieratik nahi izan bizua, irabazteko. Ekimenak ere egon dira, eta ia zan hilabete hauetan zaila izan da aurreratzea, ez? Iesgelan ikusteet erraza izan dela, zen talde txikiak ziren, 5 pertsonako taldeak, orduan ondo moldatu gea horrekin, eta zineforunak egin ditugu, bai ikaslekin, lantegi batzuk, bai antzerkiko lantegiak, eta josi lantegiak. Lantegi hauen zentzua, animakila esperientzia iesgelara mugatu ordez, herri mailan dinamizazio bat bilatzea izan da, eta batez ere, lantegi hauen zentzua izan da, gazteei errealitatea hurbiltzea beste kodigo eta lenguaiak erabiliaz. La pieza, es como un poco el reflejo de los dos mundos unidos, que al fin y al cabo somos los mismos. El primer mundo y el tercero es lo mismo, somos esclavos de la moda, unos por tenerla encima y otros por tener que crearla. O sea que es un poco esto, es un poco la visión de la globalización. Y sí que es verdad que transitamos desde ese mundo súper fantástico en el que somos ideales y la ropa es como que nos viste y nos da como mucha personalidad, ¿no? Y transitamos hasta ese momento en el que realmente nos sentimos esclavos y nos sentimos atrapados por la ropa. Entonces es como un contraste bastante potente que a nivel interpretativo y emocional, ¿no? Nos lleva ahí por un viaje bastante potente.
curioso como a nivel escénico, un elemento como es la ropa, que es el mismo en la primera parte y en la segunda, en la primera nos potencia este personaje que creamos, esta seguridad, etc. Y luego en la segunda parte nos dificulta. Kriston garapena eduki duela urte guzti hauetan. Eta orduan hor baliabide desberdina joan ginen sartzen, ez? Hizkuntza artistikoak, zapalduen antzerkia, azkenean ikertze oso vinkulatuta dago hizkuntza artistiko hori. Ahora en el patio hago tu ver. Tengo patio, hago deporte, me quedo. Bizi izan dugun egoeran genituen mugak eta baldintzak kontutan izan da, lortu izan dugu talde txiki batekin eta segurtasun neurri guztiekin lantegi hauek aurrera eramatea. Erabili izan dugun metodologia zapaldun antzerkiana izan da, beraz erantzuna baino galderak eraman diziegu eta nahi izan dugu haiekin elkarrizketa bat izan, gorputza eta jolasaren bitartez, nolabait haien intereseko egoeretatik abiatuta. Oso polita izan da, hor bizi dugun egoera arraro guztionen baitan askatasun espazio txiki hori izatea. Egia esan ez, pozik gaude, zen 300 pertsona pasa dira hemendik ez, iesgelatik, eta ondo pasa dute, azkenan ekimen bat izan da denontzat, bai gazteak pasa dira, bai familiak, ez? Adin desberdinak parte hartu dute eta agian printzipioz ez genuen espero hori formatu hau aldaketa hain ondo funtzionatzea edo. Guretzako kriston erronka eta posa izan da ikustea nola jende desberdina, adin desberdinekoa etorri dira, ondo pasa dute eta kontsumarduratxoa egin beste pausotxo bat alde egin duten. Eskerra eman nahi diogu Ordiziko eragile denda eta ekimen guztiei, ze beraia eskerra aurrea eraman da.